desfilea. Moda desfilea. Gaitxo. Ahuma mulan. Muaro. Eta mamu janatia. Zaude. Gau moda desfilea. Entorri manu. Mamuna quiera. Ni mamu gizon bat naiz eta mamulanean bizi naiz. Nik ere mamulanean bizi naiz eta mamuna bat. Nik mamu modelo bat naiz eta moda osatzen egin. Bai, mamukaletan ibiltzeko egia aurrera. Igorragarriak lehen da horrekin. Kolore bizi-biziak dituzte. Gaute da mamutikorerako azten ausartuko denik. Izan behar dezu ba. Zuzgar azken dute erduelatu. Bai eta zer. Begira horra. Iragartzen dute mamu desfile hori sartuko dela ikustera. Mamu moda desfile bat ikusi. Ase plana. Zain izinik eta guazen barrura. Hementxe izeriko gara izto, astera du. Ongitorri gure mamu moda desfilea. Ozirik azkeneko ikusteko modarekin arte desfilea. Zuen aurrean zeta beltzezko jarra. Zeta beltza txarmangarria bere. Kate hori kalitate honeneko burunezkoa da. Kokodrilo laguze egindako poltsa dotore bat orain. Hori ez zait gustatzen, kokodriloak horretarako ibiltzea. Gozoiak usak eratozkigu aurtengo mamuno. Bai, benetan ausartarator aurtengo mamuna. Azteren handitzo bat egingo dugu berehala gara zuen. Bravo, ongi! Horretzera aterako dute mamu gizonezko moda. Balideke geldituko gara, ez da? Atxotxola zizaizu gustatzen. Bai, ez nuen uste mamu moda desfile bat ikustea atseginak izan zitezenik. Eoaren zuretako moduko ateratzen duen. Gizonek emango diogu modarekin, emango diogu jarrepena guarko modarekin. Mamu gizonentzat talda oso berria ditu. Oial baketrak azazu mamuma aproposa. Ez desblokeatzen. Mamu txaketa horrek zonbarda arrotuta. Hori bai egokian dut. Zein dut hori biliko nintzateke mamu txaketa horrekin. Kontza zenor zezer gazeta duzu. Punta batekin jo duzu. Hau bai modernoa. Lehen dena gasko dena. Mariano Pezuzi Lozano eta beroa. Wow, oso bai modernoa. Dena
Aizue, zenbat balirute jantzi guzti hauek? Zu izateagatik 1000 peseta. Lagun txeki bat eman dizutu. Baina zamorro txeki da diru guztia daukaguna. Utskakian, moran ikiko noiz hemendik aurreran. Eman. Spiro.